Kaixo, Maribel Aiartza naiz, eta hau ezer ez da dirudiena liburua. 8 ipuinez osatutako bilduma. Ahalegin berezia egin dut, paleta koloretsua eskaintzeko, margolari baten moduan. Ipuinok irakurgarriak ez ezik, ikusgarriak ere izan daitezen, kuadroak balira bezala. Izan ere, ipuin hauen eta liburu honen berezitasun berezia artea da. Ipuin guztiak artearen girokoak dira, baina kontuz, artean ezer ez da dirudiena eta hemen ere usteak ez uste bihurtzen dira. Orduan, hemen aurkituko dituzue Van Goghen belarria, tarantulak, arte lapurrak, museoko bisitari jubilatuak, lorezain susmaturen bat, grafitigileak, halako pertsonaiak eta gehiago aurkituko dituzue, egoera arrunt eta zelebretan.